Gaurkoan, bihurketa faktoreen bidez unitate aldaketak egiten ikasiko dugu. Gaiarekin hasi aurretik, magnitudeak eta unitateak zer diren argi izatea komenigarria da. Magnitudeak materiaren propietate neurgarriak dira. Hau da, zenbaki baten eta unitate baten bidez adiera daitezkeenak. Unitatea, magnitude jakin bat neurtzeko erreferentzia gisa erabiltzen dugun magnitudo horren kantitate bat da. Neurketa bat adierazteko zenbaki bat eta unitatea erabiltzen dira. Nazioarteko unitate sistema, NS letraz ezagutzen duguna, magnitude bakoitzaren oinarrizko unitatez eta haien multiplo eta azpimultiploez osatuta dago. Sistema metriko hamartarra neurrien lehenengo sistema bateratua da. Adibidez, halakoak dira luzera, edukiera eta masa magnitudeak neurtzeko erabiltzen diren unitateak. Hamartar izena du, unitate batetik bestera pasatzeko 10 zenbakiaz bidertu edo zatitu behar delako. Adibidez, luzera unitateak adierazita dituen taulatxoa daukagu jarraian. Kilometro, hektometro, dekametro, metro, dezimetro, zentimetro eta milimetro. Unitate batetik bestera aldatu nahiko bagenu, 10 zenbakia bidertu edo zatitu beharko genuke. Unitate handitik txikira pasatzeko biderramar egin beharko dugu eta unitate txikiago batetik handiago batera pasatzerako orduan zati 10 egin beharko dugu. Berdina gertatzen da masa unitateen kasuan ere. Gramotik dezigramora aldatu nahiko bagenu, handiagoa den unitatetik txikiagoa den unitate batera pasatzerako orduan badakigu biderramar egin beharko dugula. Aldiz, miligramotik zentigramora pasatzerako orduan, unitate txikiago batetik handiago batera pasatzerako orduan, zati 10 egin beharko dugu unitate aldaketa hau egin ahal izateko. Eta azkenik berdina gertatuko zaigu edukiera unitateen kasuan ere. Hemen daukagu edukierari dagokion unitate erlazioa adierazten duen taula. Bihurketa faktorea unitate batetik bestera pasatzeko prozesua da. Frakzio berezi bat dira. Hauen balioa bat da, eta bi unitateren arteko baliokidetza adierazten dute. Adibidez, kilometro bat 1000 metroren berdina da. Beraz, kilometro bat zati 1000 metro berdin bat unitate bat litzateke. Bihurketa faktorea zer den ikusi dugu, baina nola aplikatzen da hau? Unitatez aldatu nahi den zenbakia bihurketa faktoreaz biderkatzean, honen balioa ez da aldatzen. Bider bat egitea bezala delako aurreko atalan ikusi dugun moduan. Hala ere, hasierako unitatea desagertu egiten da eta horren ordez, beste unitate bat lortuko da. Hau ulertzeko adibide hau garatuko dugu. Demagun, 36.500 metro kilometrotara pasa nahi dugula. Lehenik bihurketa faktorea osatu beharko dugu. Horretarako, aldatu nahi den unitatea izendatzailean adieraziko dugu. Eta lortu nahi den unitatea aldiz zenbakitzailean adieraziko dugu. Beraz, gure adibidean, 36.500 metrori bidertuko diogun bihurketa faktorean, metroa denez aldatu nahi dugun unitatea hau izendatzailean adieraziko dugu, eta lortu nahi dugun unitatea kilometroa denez zenbakitzailean adieraziko dugu. Hurrengo urratsean, handiena den unitatean bat adieraziko da. Eta ondoren, kasu honetan, kilometro bat zenbat metro diren adierazi beharko dugu. Hau da, gure bihurketa faktorean dauzkagun bi unitateetatik kilometroa handiena denez, honi bat jarriko diogu. Eta orain, kilometro bat zenbat metro, gure kasuan zenbat metro diren adieraziko dugu. Kilometro bat 1000 metro direnez, gure bihurketa faktorea osatuta daukagu. Azkenik, hasierako zenbakia bihurketa faktorearekin biderkatuko dugu eta simplifikatu. 36.500 metro bider kilometro bat zenbakitzailean izango genuke,
eta 1000 metroak izendatzailean. Biderketa eta zatiketa hauek eginda 36,5 kilometro lortuko genuke. Ondorioz, esan genezake 36.500 metro, 36,5 kilometro direla. Bihurketa faktorea nola aplikatzen den ikasteko, beste adibide hau ere garatuko dugu. Kasu honetan, 1255 zentimetro zenbat metro diren jakin nahi dugu. Hau da, unitate aldaketa hau egin nahi dugu bihurketa faktorea erabiliz. Lehenik, oraintxe ikasi dugun moduan, bihurketa faktorea osatu beharko dugu. Aldatu nahi den unitatea izendatzailean jarriz, eta lortu nahi dugun unitate berri hori zenbakitzailean adiraziz. Oraingo honetan, zentimetroa da aldatu nahi dugun unitatea. Horregatik, izendatzailean adiraziko dugu. Lortu nahi dugun unitatea metroa denez, hau zenbakitzailean adiraziko dugu. Kasu honetan, metroa handiagoa da zentimetroa baino. Horregatik, bat adiraziko dugu zenbakitzailean. Ondoren, kasu honetan, metro bat zenbat zentimetro diren adiraziko dugu izendatzailean. Metro bat 100 zentimetro. Horrela, gure bihurketa faktorea osatuta geldituko litzaiguke. Azken pausoan, biderketa egingo dugu eta simplifikatu. Hori egiteko, hasierako zenbakia bihurketa faktorearekin biderkatuko dugu, hau da, 1255 zentimetro bider bat metro zenbakitzailean izango genuke, eta 100 zentimetroak izendatzailean. 1255 bider bat zati 100, 12,45. Eta unitatei dagokion simplifikazioak eginda, zentimetroa zentimetroarekin desagertuko litzaigukenez, metroa soilik geldituko litzaiguke. Ondorioz, 1255 zentimetro, 12,45 metro direla esango genuke. Azalera unitate aldaketetan, unitate batetik bestera aldatzerako orduan, 100 zenbakiaz bidertu edo zatitu beharko da hasierako zenbakia. Adibidez, metro karratutik dezimetro karratura aldatzerako orduan, bider 100 egin beharko dugu. Unitate handitik txikira aldaketa egin nahi delako. Alderantziz, demagun hektometro karratutik kilometro karratura aldatu nahi dugula, kasu horretan unitate txikitik handira aldaketa egiteko, zati 100 egingo genuke. Azalera unitate aldaketak nola egiten diren ikasteko honako adibide hau garatuko dugu. 0,002 metro karratu dezimetro karratura aldatu nahi dugu. Horretarako lehenik bihurketa faktorea osatu behar dugu ikasi dugun moduan. Aldatu nahi den unitatea izendatzailean adiraziko dugu metro karratua kasu honetan, eta lortu nahi den unitatea zenbakitzailean, kasu honetan dezimetro karratu. Jarraian, handiena den unitatean bat adirazi behar dugu. Kasu honetan metro karratuan bat adiraziko dugu orduan. Eta ondoren, kasu honetan, metro karratu bat zenbat dezimetro karratu diren adiraziko dugu. Eta modu honetan, gure bihurketa faktorea osatuta geldituko litzateke. Azkenik, hasierako zenbakia eta bihurketa faktorearen arteko biderketa egingo dugu. Eta azkenik, simplifikatu. 0,002 metro karratu bider 100 dezimetro karratu zati bat metro karratu, 0,2 dezimetro karratu direla esango genuke. Hau da, 0,002 metro karratu, 0,2 dezimetro karratu izango dira. Volumen unitate aldaketetan, unitate batetik bestera aldatzeko 1000 zenbakiaz bidertu edo zatitu beharko da hasierako zenbakia, taula honetan ikus dezakegun moduan. Volumen unitate aldaketak nola egin ikasteko honako adibide hau garatuko dugu. Kasu honetan, 0,5 metro kubiko milimetro kubikora aldatu nahiko genuke. Horretarako lehenik, bihurketa faktorea osatuko dugu. Aldatu nahi den unitatea izendatzailean adiraziko dugu, metro kubikoa kasu honetan, eta lortu nahi den unitatea milimetro kubikoa zenbakitzailean adiraziz. Ondoren, handiena den unitatea kasu honetan metro kubikoa denez bat adiraziko genioke, eta kasu honetan metro kubiko bat zenbat milimetro kubiko diren adiraziz, gure bihurketa faktorea osatuko genuke. Azkenik,
Hasierako zenbakia bihurketa faktorearekin bidertuko dugu eta simplifikatu. Dagokion biderketa eta zatiketa guztiak egin ondoren, esan genezake 0,5 metro kubiko, 500 milioi milimetro kubiko direla. Denbora unitate aldaketak egiterako orduan, kontutan izango dugu nazioarteko unitate sisteman denbora segundotan neurtzen dela. Honako taula honetan, denbora unitate desberdinen arteko erlazioak adierazita dauzkagu. Denbora unitate aldaketak bihurketa faktore bidez nola egin ikasteko honako adibide hau egingo dugu. 5.000 segundu ordutara aldatu nahiko bagenu, lehenik bihurketa faktorea osatuko dugu. Kasu honetan ere, aldatu nahi den unitatea izendatzailean adieraziko dugu, segundua, eta lortu nahi den unitate hori, hau da, ordua, izendatzailean. Ondoren, handiena den unitatean bat adieraziko dugu. Kasu honetan, ordu bat. Eta bihurketa faktorea osatzeko, kasu honetan, ordu bat zenbat segundu diren adierazi dugu, 3.600 segundu. Azkenik, hasierako zenbakia bihurketa faktorearekin biderkatuko dugu eta simplifikatu. 5.000 bider bat zati 3.600, 1,39. Eta unitateen arteko simplifikazioak gauzatzen baditugu, orduak soilik geldituko zaizkigu. Ondorioz, 5.000 segundu, 1,39 ordu direla esango genuke. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.